Txina zaharreko ipuina. Inor ere ikusi ez zuen gizona. Bazen behin geixo bat Txi lurraldean beti zegoena gau eta egun urregorriaren egarriak. Egun batez, arroparik garestienak jantzi eta hemen non datorren azokara. Urregorria saltzen zuen dendariaren postule iristean, piezarik handien hartu eta antziak eta baziak iesi etxera bidean. Preso hartu zuen soldaduak galdetu zion. Nolatan lapurtu duk piezarik handiena azokako jende guztiaren aurrean. Lapurtu dudanean, erantzun zuen, ez diat inorrera ikusi, urregorria besterik ez diat ikusi.